Olioa ez daukagu baina badugu mantekia, dela antzekoa, bale? Eta dela paintzeko, zer daukagu paintzeko? Gozagoak egiteko. Zein? Claro, es que bai, pertsona batzuk egiten dut azukrerik gabe eta beste batzuk adibidez arrautzik gabe. Baina guk egingo dugu horrela, bale? Eta itxitotxo bat agertzen bada, zer egiten dugu? Bera, zapatxu bat, gogorrago, bera. Ui, ama, zer gara? Zertatzen dago. Subakarrik, a ver? Pero vamos a hacer todos. Oian, oso ondo. Poliki, super. Gogore, oso ondo. Hori, primera, hori da, sartu barrio. Azkenengo arrautza? Etorri? Oye. Beste egun batean, bale? Zun hartuko duzu. Gogor, oso ondo? Oso ondo, Zakarontxi. Primeran, oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Orain, Aska. Baina ikusiko duzu ez egoso, egongo diren, vamos. Atzatu eskuan hori faltan egin zerbait egiteko. Zurrukariak induzu, eta? Aguan, ezin dugu altzatu, bale? Ade, mesedez eseri. Mari, mesedez egitatu dituzten. Oso, Gainera kaldera nahi izan da, Denen artean egin dugu. Baietz, fijo baietz. Chante à tue-tête, passe le message à ta voisine. Hey, moi je suis prête. Imaginez un monde où on se serrait dans les bras pour faire la plus belle des rondes. Une danse entre vous et moi. Go! Il y a toujours quelque chose à faire, même en plein milieu.